Bai, ez? Angelusakin batea, amabitan. Hombre, eta pelota partiduak eta... Dialago? Bai. Ja. Listo? Bai. Bueno, egun on guztioi. Ez dakit gaur da urteko lehen prentsaurrekoa eta agian ja berandu da urte berri hon eta gauza horiek esateko, baina, bueno, urte ona izan dadila guztiontzat. Gipuzkoako Foru Aldundiak datorren asteazkenean urtarrilaren 22an Tabakaleran komunitatea elkartegintzatik eraikiz jardunaldia egingo du. Eta topaketa honetan, lurraldeko elkarte sareko 100 ordezkari bilduko dira, Gipuzkoako elkartegintzaren etorkizunaz eta elkarteek gizarteari egiten dioten ekarpen garrantzitsuari buruz hausnartzeko. Eta baita ere esan behar dugu jardunaldi hau Gipuzkoa izanetik izenera 2025 egitasmoaren baitan kokatzen dela, Gipuzkoaren lehen erreferentzia idatziaren 1000 urte hurrena ospatzeko antolatutako egitarau oso horren barruan. Eta ekimen honen bidez, Aldundiak lurraldea Gipuzkoa definitzen duen komunitate balioak aitortu, ospatu eta baita ere indartu nahi ditu urte guztian zehar egingo diren hainbat ekitaldiren bidez. Jardunaldi hau Gipuzkoan elkartegintza sustatu eta birsortuko duen estrategia berri bat marrazteko abiapuntua izango da. Historikoki Gipuzkoak eta Gipuzkoarron nortasunaren ezaugarri izan den parte hartze soziala abiapuntu gisa hartuta, elkartegintzan eta boluntariotzan izandako aldaketen arrazoiak eta ondorioak ulertzeko beharra daukagu gure lurraldeko elkarteen jarraipena bermatu nahi baldin badugu. Goizeko saioan, arlo akademikoko adituek hartuko dute parte, eta Gipuzkoako elkartegintzaren egoerari eta garapenerako gakoei buruzko diagnostiko bat aurkeztuko da. Eta arratsaldean berriz, topaketak izaera parte hartzaileago bat hartuko du, nortasunari, elkarteen garrantziari eta barne dinamikei buruz hausnartzeko diseinatutako talde dinamikak egingo baitira. Komunitatea eta gizarte garapena bezalako balioek gure lurraldearen kapital soziala osatzen duten elkarteen jardueraren oinarrian daude eta gure izaeraren parte garrantzitsu izan dira eta izaten jarraitzea nahi dugu. Bestalde, Gipuzkoako Gobernu Kontseiluak udalei eta toki erakunde txikiei zuzendutako dirulaguntzen urteko deialdia onartu du herritarren parte hartzerako ekimenak eta udal mailako proiektu komunitarioak bultzatzeko. Aurten, aurrekontu zuzkidura 22,45 handitzeko egindako ahalegina nabarmendu nahi dut, guztira 600.000 euro esleituko direlako, eta zenbateko horrek udalerriek egiten duten laguntza ekonomikoaren eskaria gero eta handiagoari erantzuten dio, eta bi ekitalditan banatuko da. 300.000 euro 2025an eta beste 300.000 euro 2026an. Azken urteotan, diru laguntzen eskaeren kopuruak nabarmen egin du gora, eta baita aurkezten diren proiektuen kalitateak ere. Beraz, eskura ditugun baliabideak handitzearen aldeko apustua egiten dugu, gero eta eskaria handiagoari behar bezala erantzuteko. Parte hartzearen eta konpromiso kolektiboaren bidez bakarrik lortuko dugu Gipuzkoa sendotzea, eta herritarren, gizarte eragileen eta erakundeen inplikazio aktiboa funtsezkoa da gure lurraldearen erronkei ikuspegi inklusibo eta kolaboratibo batekin aurre egiteko. Eta bukatzeko, bide azpiegituretako eta lurralde estrategiako departamentuak oniritzia jaso du Europar Batasuneko ikerketa eta berrikuntza programarik handiena den Horizon Europe 2021-2027 programaren barruan aukeratutako e-Exodus proiektuan parte hartzeko.
Hainbat herrialdetako 14 erakundek parte hartzen duten proiektu zabal honen helburua bide azpiegitura adimendun eta iraunkorren garapena bultzatzea da 7,36 milioi euroko aurrekontuarekin. Gipuzkoako Foru Aldundiak proiektu honetan duen zeregina erabakigarria da, izan ere gainerako kideek egindako garapen teknologikoak ingurune errealetan probatzea izango duelako helburu Gipuzkoa Living Lab esparruan. E-Exodus proiektuak gidatze autonomoaren edapena eta konektibitatea sustatuko ditu Europan, garapen teknologiko berritzaileak ezarri nahi ditu ibilgailu automatizatuek eta konektatuek modu seguruan jarduteko baldintzak zehazten dituzten bide azpiegituretan. Gipuzkoako Foru Aldundiak Horizon Europek oso-osori finantzatutako 168.750 euroko aurrekontuarekin garatutako soluzioak aplikatzeaz arduratuko den lantaldean parte hartuko du. Proiektu honek 36 hilabeteko iraupena du, 2024ko abenduan hasi zen eta 2027ko azarorako aurreikusitako amaiera epearekin. Decía en euskera que la Diputación Foral de Guipúzcoa, en el marco programa conmemorativo de los 1000 años desde la primera referencia escrita de Guipúzcoa, Ipuzkoa izanetik izena 2025-2025, celebrará el próximo miércoles 22 de enero en Tabacalera la jornada Construyendo la Comunidad desde el Asociacionismo. Un foro que reunirá aproximadamente a un centenar de representantes del tejido asociativo del territorio para reflexionar sobre el futuro del asociacionismo en Guipúzcoa, su contribución a la sociedad y la importancia de reconocer su labor como motor esencial de desarrollo y de bienestar. Mediante este encuentro se busca celebrar y reforzar los valores de la comunidad que definen a nuestro territorio, y esta jornada se concibe también como punto de partida para trazar una nueva estrategia que fomente y regenere el asociacionismo en Guipúzcoa y abordará retos como la motivación y el liderazgo, el fortalecimiento de las redes de colaboración entre asociaciones y también la sostenibilidad de estas iniciativas en el tiempo. Tenemos la necesidad de comprender las causas y los efectos de los cambios en la participación social, el asociacionismo y también en el voluntariado, que han sido históricamente señas de identidad de Guipúzcoa, para poder garantizar su continuidad. La sesión de la mañana contará con la intervención de especialistas del ámbito académico y durante la tarde el encuentro adoptará un carácter más participativo con dinámicas de grupo que se diseñarán para reflexionar sobre cuestiones como la identidad, la relevancia de las asociaciones y también sus dinámicas internas. Por otra parte, el Consejo de Diputados ha aprobado la convocatoria anual de subvenciones dirigidas a ayuntamientos y entidades locales menores para impulsar las iniciativas de participación ciudadana y proyectos comunitarios a nivel municipal. Quiero destacar el esfuerzo que se realiza desde la Diputación Foral de Guipúzcoa para incrementar esta dotación presupuestaria en un 22,45%, con un total de 600.000 euros asignados. Y es un importe que responde a la creciente demanda de apoyo económico que se solicita por parte de los ayuntamientos y que se distribuirá en los dos ejercicios, en el 2025 y 2026, con 300.000 euros en cada uno de ellos. En los últimos años hemos constatado un aumento significativo tanto en el número de solicitudes de las subvenciones que se solicitan, como también en la calidad de los proyectos que se presentan. Por lo tanto, apostamos por aumentar los recursos disponibles para poder atender adecuadamente a esta demanda creciente, porque tenemos muy claro que solo a través de la participación y del compromiso colectivo lograremos consolidar una Guipúzcoa que sea ejemplo de cohesión, de sostenibilidad y de bienestar. Y finalmente quiero dar a conocer también que el Departamento de Infraestructuras Viarias y Estrategia Territorial ha recibido el visto bueno para participar en el proyecto E-Exodus, seleccionado dentro del programa Horizonte Europa 2021-2027, que es el mayor programa de investigación e innovación de la Unión Europea. Este ambicioso proyecto, en el que colaboran 14 entidades de diversos países, tiene como objetivo impulsar el desarrollo de infraestructuras viarias inteligentes y sostenibles, con un presupuesto total de 7,36 millones de euros. El papel de la Diputación Foral de Guipúzcoa en este proyecto es crucial, ya que se centrará en probar los desarrollos tecnológicos realizados por los demás integrantes en los entornos reales,
dentro del marco de Guipúzcoa Living Lab. La Diputación Foral de Guipúzcoa, con un presupuesto de 168.750 euros que se financian íntegramente por Horizonte Europa, participará en el grupo de trabajo encargado de aplicar y demostrar en campo pues estas soluciones desarrolladas. Este proyecto tiene una duración de 36 meses, con inicio ya en diciembre del 2024 y con la finalización prevista para noviembre de 2027. Eta hau etxezian eraldetik esateko nituenak. Galderarik ere baldin badukazue, zuen esanetara. Aurkeztutako gaien inguruan, hirugarren hori pentsatzen dut zuzenean lotuko dela aurrez Gipuzkoako Aldundiak aurkeztu zuen, abatxiskeran aurkeztu zuen kotxe autonomoaren egitasmoarekin, galdera hori zehazkan erregistratuko dizuke. Eta bestetik eta aurkeztu dituzten gaien zaindi, fiskalidade arloan Aldundiek onartu duzuen zerga reformarako proposamen horretan etxebizitza alorrean jasotzen dira hainbat neurri. Pedro Sánchez Espainiako gobernu buruak proposatu du alokairurako irabaziak ez zergapetzea, referentzia prezio inizialen arabera egiten badira, zuek ehuneko 50%koa jasotzen duzue. Ez dakit proposamen hori, Sánchezen proposamen hori, nolabait esan da, presio bide bat izango den negoziaketan edo nola jaso duzuen ikusita eskumena zuela, beraz bi galdera. Lehenengo galderari erantzunaz, ibilgailu autonomoarena eta baltzizketan aurkeztu zen horrek, ez daukaz ikusirik bere horretan aurkeztu dugun beste iExodus proiektu honekin. Egia da baita ere iExodusek hori ikertzen duela baita ere, ez? Ibilgailu autonomoak eta bide azpiegitura gero eta inteligenteagoak eta autonomia horrekin gidatzeko segurtasuna eta bar. Baina beste proiektu hori gehiago sartzen da lurralde orekaren inguruan eta mugikortasunaren gaiarekin lotzen da, ez? Eta ibilgailu autonomo hori ere izan daiteke baliabide bat baita ere horretarako, ez? Lurralde oreka horretan herri txikiak eta mugikortasunaren arlo horretan. Egia da, ibilgailu autonomo horiek ere sartuko liratekeela beste proiektu honetan, baina berez ez daukate gauza batek bestearekin zer ikusirik. Eta erreforma fiskalaren inguruan, guk ondo esan dezun bezala, 3 aldundiek onartu genuen Diputatuen Kontseiluan araua, orain batzar nagusietan dagoena, bertan tramitatuko dena eta tramitazio hori Ogasun Batzordeak erabakitzen duenean, Ogasun Diputatuaren agerraldiarekin hasiko da. Espero dugu hilonen bukaera aldean edo izatea agerraldi hori, eta hortikan aurrera bere bidea eramango du eta negoziazioa irekiko da, gure aldetik talde guztiekin negoziatzeko asmo eta borondate guztiarekin. Atzo Pedro Sánchez, astelehenean aurkeztu zituen Espainiako Gobernuko presidenteak hainbat neurri etxebizitzaren inguruan, igandean aurkeztu zituen baita ere Alderdi Popularrak beste neurri batzuk baita ere etxebizitza politikak zer eta nolakoak izan beharko lirateken beraien ustetan. Guk ez dugu ere funtzionatuko titularren menpean, ez? Hemen bakoitzak bere proposamenak egiten ditu, neurri batzuk gu ja aplikatzen ditugu baita ere Euskal Herrian askoz ere abanguardiagoan gaude etxebizitzaren politikan Espainiako estatuan dauden baino, askoz ere gehiago egin delako Euskadin etxebizitza publikoak sustatzerako orduan eta etxebizitza politikak askoz ere aurreratuagoak ditugu. Fiskalidadea bide bat da etxebizitza politikan, baino ez da bide bakarra, eta ikusiko dugu, guk aurkeztu dugun proiektu hori zabali dago eta negoziaketak bere emaitzak izango ditu, ez? Baina ikusiko dugu, ez dugu hartzen ez da ere, zuk esan duzu bezala, presio neurri bezala. Ikusiko dugu gero negoziaketa horrek nora eramaten gaituen. Azkenak. En cuanto a las medidas fiscales o las medidas para dar una solución al problema de la vivienda que parece que en todas las encuestas aparece casi como la primera preocupación de la ciudadanía. Pues en las últimas fechas hemos conocido este pasado lunes las medidas que propone el Gobierno de España. El domingo creo que también el Partido Popular presentó las suyas. Nosotros tenemos ahora mismo entre manos la reforma fiscal.
se aprobó en el Consejo de Diputados el proyecto de norma foral que ya está en las Juntas Generales de Guipúzcoa, cuya tramitación se iniciará con la comparecencia de la diputada foral de Hacienda para la presentación de dicho proyecto, y a partir de ahí ya arrancará la tramitación y pues con la negociación abierta y con la voluntad absoluta por parte de este Gobierno, desde luego, de llegar a acuerdos amplios con todas las fuerzas representadas en las Juntas Generales de Guipúzcoa. En este caso, las medidas presentadas por el Gobierno de España no suponen para nosotros una presión a la hora de determinar pues medidas similares en esta reforma fiscal. Las medidas fiscales son una herramienta para la política de vivienda, pero no son las únicas, y en ese sentido creo que es público y conocido por todos que en Euskadi se lleva desarrollando una política de vivienda bastante más, creo que ambiciosa y avanzada que en el resto del Estado, y en ese sentido, pues nosotros estamos dispuestos a negociar y veremos qué es lo que resulta de todos estos trabajos que se vayan a realizar en torno a esta norma foral. Pero como digo, no es la única herramienta para la política de vivienda, es la que nosotros desde la Diputación podemos desarrollar, porque no somos competentes en la materia de vivienda. También estamos desarrollando otro tipo de medidas como pues intentar promocionar vivienda también en los pueblos pequeños de Guipúzcoa desde el Departamento de Equilibrio Territorial Verde, pero hasta ahí, ¿no? Veremos qué es lo que sucede en los próximos días y meses. Besterik? ¿Listo?